Bueno, txanda bitan egingo dugu, nio hasiko naiz, eta gero Inigori emango diote hitza. Horre, handu entzuten ari nintzela, eukidute sentsazioa batzutan, bertxotan, puntutan, ari garenean, eta ondokoak errima kentzen digunean, eta pentsatu dut, ai, esan du, baina gero nik noan lasai, handuk jarritako oinen gainean hitz egingo dut eta. Urdu izamar nago neu ere, eta bueno, egingo dut erdi irakurri, erdi kontatu, esan indarraren inguruan ba, jasotako apunte edo ohartxo batzuk. Intuizioa esplika ezina da, eta ni animalia intuitibo bat, edo hori sinetxarazi nahi izan diot neure buruari, muturra bedartzatik altxatu gabe idazten dudala usnaka, bilan abilen piztia literarioaren gordelekua erdi nahi gabe aurkitzen dudan arte. Baina hori gezurra da. Naizena da, guraso kontulari batzuen alaba bakarra. Baserri auzo baten hasi zena eta bizikletatik jausita kuloteak zikintzeko arriskua hartu baino, nahiago izate zuena amamarekin apatxe eginda briskan aritzea edo aldemeneko Andrekin kontu batzuk esanaz etxerik etxe pultzerak saltzen joatea. Usaimena ez dakit, baina belarriak orduantxe solitu zitzaizkidana bai hori egia da. Eta entzunaldi haietan barneratutako egitura, erritmo eta melodien gainean idazten dudala ere bai. Pultzerak egitearen antzekoa da niretzat idaztea eta horixe kontatzen aleginduko naiz gaur. Nik zelan idazten dudan eta ez zelan idatzi behar den. Tazpimarratu egin nahi dut hori, ze Bea Egizabali behin monologo baten entzunion moduan, azentuak berelekuan jarrita hitz egiten dugun pedigridun euskaldunok, nahikoa konplexu eragin diegu dagoeneko gureak ez bezalako sukaldeetatik datozen idazlei, bertzolariei, antzeslei eta abar. Orduan, hemen doazkizue, garbira pasatutako apuntetxo batzuk, idazten ari naizen novelaren bueltan sortutakoak. Esan indarra jarri ziguten solasaldiaren abia puntutzat, eta hain justu hoxe ari da izaten azken hilabeteotan nire burua usterik eta divertimenturik handiena. 2000ko hamarkada lehenengo pertsonan kontatuko duen nerabe rural poligonera baten ahotsa, paperera ekartzea modu dinamiko eta batez ere sinesgarrian. Aipatuko ditudan liburuak eta idazleak ere batetik edo bestetik buelta horretan dabiltzanak izango dira eta ni Arantxa Urreta Bizkaiaren eskolakoa naiz, txoriei buruz idazten dut, baina enaiz ornitologoa, beraz ba aintzakotzat ditudan beste idazle batzuen esanekin eta erreferentziekin osatuko ditut apunte hauek. Hiru bloketan, txikitik handira. Lehenengo blokean hitzaren esanindarraz jardungo naiz, bigarrenean esaldiaren esanindarraz eta hirugarrenean paragrafoaren edo testuaren esanindarraz. Hitzaren esanindarra non dago? Dago lexikoan. Eta beraz, pultsera bat egiten hasi beharko bagenu, lehenengo pausua izango litzateke bihiak edo bolatxoak mahai gainean zabaltzea eta ondo aukeratzea. Hitzak aliketa ondoen aukeratzea, hitz zehatzak. Zehaztasuna baitago nire ustez esanindarraren muinean. Alduzunik berbari gutxien erabilita hizkuntzari ahalik gehien esanaraztean. Eta ez bakarrik hitz bakoitzak duen adiera zehatzagatik, ezpada hitzok darabiltzan hiztunaz edo bere kontestuaz iradoki diezaguken informazio guztiagatik ere bai. Ez da gauza bera gogaituta edo raiatuta egotea, eta ez da gauza bera zer demonio edo ze koño gertatzen zaizun galdetzea. Ni zehaztasunaren bilaketa horretan ari naizenean, sarri pasatzen naiz bizkaieratik, horri buruz hitz egingo dugu aurrerago, eta sarriago oraindik pasatzen naiz gazteleratik. Baina, idatzi hala, alegintzen naiz testuak osotara arlezaken karga bistatik ez galtzen, eta oreka parrafo bakoitzaren barruan aurkitzen.
Hau da, Wordaren zuzentzaileak hamar lerroko gutxi gora bera azpimarratu diezazkidala gorriz bi edo hiru gehienez. Oraintxu, erabili ditudan adibide batzuk ekarriko dizkizuet hemen, hiru multzotan. Lehenengo multzoan daude, nerabe baten jergari dagozkionak, gazteleraz zuzenean hartutakoak. Izan daitezkenak adibidez aditzetan akojonatu, guarreatu, korritu, piratu, raiatu edo ostiatu, edo izenak izan daitezkenak adibidez blankazoa, karetoa, flipada, movida, muerdoa edo puestoia. Bigarren talde batean leudeke, euskeraz aldaera bat daukaten arren, gazteleratik hartutakoak erabiltzea lehenetsi dudanak, adibidez adjetiboak, brillante, hortero, irrebertsible, libidinal, talegero edo salvaje, edo aditzak, katxeatu, kustomizatu, irradiatu, estasiatu, perfilatu. Eta hirugarren multzoan daude asmatutako hitzak, ustez neuk, baina ez dakit, adibidez adoles tonto, gizonte edo narrutari, edo aditzetan desibili, despentsatu, txakurtu edo zelbaratu. Kriterioa da, lehenengo eta bigarren multzoetan batez ere, erdaratik datozenak erabiltzea, baldin eta frantsesezko eta inglesezko itzulpenak antzekoak badira, edo euskarazko aldaerak baino indartsuagoak, laburragoak eta zehatzagoak badira. Nire helburua da, mai gainean, alik eta bolatxo, koloretako bolatxo gehien eukitzea. Eta uste dut, malgutasun gehitxoagorekin eta zenbaitiz euskarara ekartzeko asmamen apurtxo bat erabilita, irabazteko asko begehiago daukagula galtzeko baino, hitz ez normatibo hauek testuetan integratzen baditugu. Edo zein testu motatan, ez bakarrik literaturan, baina literaturan edo fikzioan ari garenean, izan zinean, serietan, antzerkian, gazteleraz, lehen aipatu dan duk, gazteleraz gertatzen diren errealitateak euskarara ekarri behar ditugunean, batez ere uste dut aportazio handia eta punts handia eman diezaiokela leksiko mota honek testuari. Hitz normatibo aipatu dut nik, definizio hori ez da nirea, kontzeptu hori, Irene Puxadas idazle katalanari entzun nion Gutun Zuria jaialdian Uxua Paulasarekin izan zuen solasaldian eta nik neure egin nuen. Eta horrez gain, aipatze zuen Irenek, negoziaketa bat eukitzea ere prozesu horretan zehar beharrezkoa dela, kontzientzia linguistikoaren eta autoreak arditzaken lizentzien arteko negoziaketa bat egotea. Eta azaldu zuen, berak alegin berezia egiten duela alde batetik hitz ez normatibo horiek bere testuetan integratzen, baina era berean saiatzen dela katalanaren egitura sintaktikoak mantentzen ahalik gehien, eta neu ere horrezetan alegintzen naiz. Iruditzen zaidalako, esan indarraren muina leksikoaren zehaztasunean dagoen bezala, erresonantzia sintaksian dagoela. Eta honek nakar, sintaksiak bigarren geruzara, alegia esaldiaren esan indarrera. Izango litzatekena, pultsera bat egiteko, bigarren pausua, hau da, mahai gainean jarri ditugun bolatxo hoiek elkarrekin nola kombinatu aukeratzera. Ni esan bezala, euskararen egiturak mantentzen, alegintzen naiz, itxutu gabe, baina mantentzen, eta bat egiten dut, solasaldi horretan bertan, Uxue Apaolazak egiten zuen beste hausnarketa batekin, eta berak esate zuen, literatura elitzakela hizkuntza zaintzeko espazio bat izan behar, baizik eta esploraziorako eremu bat. Eta esploraziorako zer behar dugu, ba, gauza bi gutxienik. Batetik, ezinbestekoa da, manejatu nahi dugun konstrukzioaren piezak ondo ezagutzea, izan leksikoa, izan gramatika, izan sintaksia, horiek desmontatzeko eta gero nahi eran berriz eraikitzeko, eta bestetik, ezinbestekoa da baita ere, edozein diskordantziari kabida emango dion egitura sendo bat, hau da, hizkuntza sendo bat eukitzea.
edonola ere ni neu eta behintzat helduentzat idazten ari naizenean muga horiek presenteegi ez eukitzen saiatzen naiz eta eskuetan apurtuko zaidalako beldurrik gabe manipulatzen dut hizkuntza bere posibilitate guztiekin. Hitzetik esaldira eta esalditik parrafora. Behin ja bolatxoiek aukeratuta dauzkagunean, beharko genuke pita bat edo ari garden bat, goma garden bat eutxiko diena eta eramango dituena. Eta ari hori da hain justu handuk ere aipatu duen erritmoa. Ursula Kaleginek esaten zuen, memoriaren eta irudimenaren azpian, hitzen azpian, erritmoak daudela. Eta idazleon zeregina dela, erritmo hoiek sentitzeko lain murgiltzea, erritmoak berak, memoria eta irudimena martxan jarditzan, eta memoria eta irudimena izan daitezen hitz egokiak eurenganatuko dituenak. Niri, eta apur bat, geruza terrenalagora etorrita, pista asko ematen dizkit erritmoak eta pista asko ematen dizkit adibidez idazten ari naizenean testuak bost goran irakurtzeak funtzionatzen duten ala ez ikusteko. Batetik erritmikoki, hori parrafoek flourik daukaten ala ez ikusteko, esaldiak luzeegiak edo laburregiak diren, ondo lotzen diren ala ez, enumerazio bat egiten dudanean adibidez berdin da hitzena edo esaldi laburrena, ba laburretik luzera joatea edo luzetik laburrera. Eta baita ere askotan hitzen bat falta dudan ala ez jakiteko idazten ari naizenean, batzutan igual ez dakit ondo zer den falta zaidana, baina dakit zerbait falta dela. Orduan uzten ditut hor ekistxo batzuk idatzita, belarriak izaten didalako, ez? Hor zerbait falta dela, eta normalean izaten dira adjetiboak edo aditzo ondoak, bestelakoak ere bai, baina gero belarriak eramaten nau ze kategoriatako hitza behar dudan bilatzera. Eta bestetik, erritmoa legoke batetik, eta bestetik doinua edo sonoritatea. Zuetako asko eukiko duzue irakurrita, Panza de Burro, Andrea Abreurena, eta niretzako, hoxe da, literaturaren, musikalitatearen adibide onenetako bat, aspaldion irakurri ditudan liburuen artean. Andrea Abreu kanariarra da, eta elkarrizketa baten irakurri nion, bere auzoko jendearen hizkeran inspiratu zela liburu hori idazteko, eta bere auzoko jendeak hitz egiten zuela pixkat batxataren erritmora bezala. Gehi, zailtasun erantzi bat, kontalaria ume bat dela, eta beraz, batxataren doinu hori ume baten ahora eta gero paperera ekarri behar izan zituela, eta berak ere esaten zuen ze zaila egin zitzaion prozesu guzti hori imitatzea eta gero funtzionatzen jarraitzea. Baina azpimarra jartzen zuen, eta neuk ere konektatzen nuen asko honekin, berarentzako kanariarraren ukitu hori testuetan jartzea, ez dela ekarpen estetiko soil bat. Eta hitzez hitz irakurriko dizuet bere esaldi bat, esaten zuen, gurean ere badago aldaera neutro bat, Akademia Kanariarrak jaso eta legitimatzen duena. Baina nik gazteleraren eta kanarieraren ofizialtasunetik aldentzea erabaki nuen eta barriotik idaztea, ruraletik eta kinki kanariotik. Niretzako kanarieraz idaztea akto politiko bat da, gure kontestua ukatzen duen errealitate baten barruan. Berak handik idazten du, baina entzun izan ditut estatuko beste idazle batzuk, adibidez Elisa Victoria, Voz de Vieja, El Evangelio, Kizio, bueno, esautuko dituzu bere lanak, oso diskurtso antzerakoa daukana Sevillatik eta Andaluzetik idatzita. Lerro artean hemen erritmoari buruz eta ahozkoaren ekarpenari buruz ari naizenez gero, lotura zuzen hori egiten dut lehen esandako, ez? Euskalkien erabilera horrekin. Berak aipatzen zuen, ez, Andrea Abreuk ofizialtasunetik irtetea, beretzat kanarieraz idaztea zela, guretzako, egia esan, euskaraz idazte hutsa, naiz eta batuan izan, bada ofizialtasunetik aldentzea.
Eta nik uste gaur egun euskalkietan edo Andrea Abreuren estiloan, hau da, guk sukalkia deituko genioken horretan idaztea, hau da, letra janda, itzelkarketak eginda, edo iaia ahoskatzen duen moduan idaztea, ba guretzat pentsa ezina litzateke gaur egun. Batetik, komunikatiboki elitzakelako izango bideragarria, bizkaiera dun iztun bat asko zurrutiago dago Bilbon batuaz ikasi duen iztun baten gandik edo lapurtar baten gandik, kanariar bat, zaragozar baten gandik dagoena baino, eta bestetik, eta estrategikoki ere, kontraproduzentea izango litzatekelako, ba, euskararen eta euskaradunon komunitatea dagoen bezain auskor egonda, ba, bueno, ez dago, ez, zergatiak azaldu beharrik. Orain, horrek esan nahi du mugimendurako margenik ez daukagula? Ez. Horrek esan nahi du ezin dugula jolastu? Ez da gutxiago ere. Begiak zabalduko zaizkizue saiakeran, esate zuen Irati Jimenezek, bizkaiera jankiak dituela, batu britanikoak falta dituen ahozkotasuna, bizitasuna eta oparotasuna. Eta nik uste dut eta pentsatzen dut Irati ere ados egongo litzakela, erdialdeko euskaratik aldentzen den edozein euskalkik dituela balio erantzi hoiek, Garazi Arrularen ipuinetako doinutxoa da horren adibide oso on bat, eta gehituko nioke gainera, plus hoiek ez dutela nahita ez izan behar euskaldun zarren hizkeratik datozenak. Mendebaldera jankiaren adibide onena dira, adibidez Izaskun eta Mari Jose dendaostekoaken daukaten etorriarekin. Eta Izaskun eta Mari Joseren etorria da gure Sabinarena bezain ahoskotik jasoa, bizia eta batuaren periferiakoa. Euskalkiei buruz ari naiz, ekarpenez eta arriskuez. Aipatu dut Sabina, nik basa idatzi nuenean kezka kontraiarri bi nituen. Batetik, jaso egin nahi nuen, jaso gure zarren hizkuntza, ez bakarrik leksikoa edo berba solteak, baizik eta oralitate primariotik datozen esapideak, irudiak, metaforak, hiperboleak, hori guzti hori jaso nahi nuen, ez relikia moduan gordetzeko edo Andrea Abreuk esaten zuen bezala estetikagatik bakarrik, baizik eta erabiltzeari, testu horretan erabiltzeari zentzua ikusten niolako, pertinenteak zirelako, niretzako hitz batek ez diolako aportatzen, lehen esan dudan bezala esan nahia bakarrik testu bati, ez? Ematen dio kontestua, ematen dio musika bat, hitzek osatzen dute nolabait esateko soinu banda bat testu bakoitzarentzat. Eta bigarren kezka zen horrekin lotuta ulergarritasuna. Hau da, zenbat irakurlek utziko zuten testua bertan bera, hau bizkaieraz dago. Esan da, naiz eta batuan egon. Orain beste kezka mota badaukat eta da urrengo liburua zenbatek utziko duten bertan bera erderakadaz beteta dagoelako. Baina, bueno, nire novelako protagonistari bere lagun batek izango lioken moduan, ba, hemos venido a jugar, eta horretan saiatzen ari gara. Nik basa idatzi eta gerokoa da Fresh Water edo Agua Dulce liburua, Arrate Hidalgoke itzuli zuena Consonirekin, eta haueke emezi idazle nigeriarrak eginiko gogoeta batzuk dakartzatona gurera distantziak distantzia. Baina, berak esate zuen, bueno, inglesez idatziarren, zenbait espresio ikbo hizkuntzan mantentzea erabaki zuela, eta esate zuen berak, eta hala ere, ulertu dezakezu liburua, berdin iritsi zaitezke esan nahira, ingenio apur batekin eta informazio pixkat bilatuta. Eta horren arira gero ematen zuen azalpen bat, esate zuen Afrikak aksesiblea izan behar duela beti mendebaldearentzat, baina kontrara idazle zuriei etzaiela kriterio hori aplikatzen. Alegia, zentroan daudenek, adibidez inglesean edo adibidez gipuzkeran, ez dituzte testu aksesibleak egin behar, ez literaturan, ez zinean, ez umorean, ez telebistan, eta hal ere
inok ez ditu eskuak burura eramaten, ez? Orduan, esan indarraren hiru dimentsio hoiek, hitzak, esaldiak eta testuak nakarte azkenengo blokera, honen guztiaren atzean dagoenera alegia, hizkuntza hautuak. Azkenean hizkuntza hautuei buruz ari gara hitz egiten, eta nik hizkuntza hautuak bi testutan, osea bi kapatan bereizten ditut. Batetik daude hizkuntza hautuak zuk testu baten aurrean jartzen zarenean hartzen dituzun erabakiei buruzkoak, eta bestetik gero aipatuko ditudan hizkuntza hautuak zure hiztun moduan dituzun kokapenari buruzko hautuak. Virginia Woolfentzat estiloa erritmoa zen, uhin bat buruan, ahots propio bat, elementu diferentzial bat. Hau da, testu bat, testu anonimo bat irakurtzea eta zuk esatea, hau da Nele Sarriugarte da, edo zuk esatea, hau Nerea Ibarzabal da. Niretzako estiloak eduki dezake parte inkontziente bat edo kakotxartean berezko bat, baina batez ere hizkuntza hautuekin dago lotuta eta funtsean orain arte esan dudan guztiarekin. Zu testu batean lan egiten ari zarenean nola kokatzen zaren historia horrekiko eta testu horrekiko. Andrea Abreuk lengoaiaren estrainamendua lotzen du hizkuntza hautuekin, eta lengoaiaren estrainamendua da lengoaiaren mugekin esperimentatzea, estraino eta deseroso bihurtzea irakurleengan efektu bat sortzeko edo handuklen labur eta oso ondo esan duen moduan irakurleari muturretako bat emateko. Niretzako estrainamendu hau edo efektuagatik bilatzeak ez dauka inungo zentzurik, horrek bat egin behar du istorioarekin eta kontatzen ari zarenarekin, baina kasu honetan adibidez, izan da niretzako behintzat abia puntu bat. Niretzako urrengo novelarako abia puntua izan zen jolas hori, ariketa hori, dinamika horiek bilatu nahi izatea eta gero etorri zen pentsatzea zein istorio edo zein kontestu izango zen egokia makinaria hori guzti hori martxan jartzeko. Eta bigarrenik, eta apur bat testutik harago joan da, daude hizkuntza hautuak hizkuntzarekiko daukasun kokapenaren araberakoak, zeure komunitatearekiko eta kanpoko hizkuntza edo literatur sistemekiko nola kokatzen zaren alegia. Nik adibidez, basaren itzulpenarekin mugitzen hasi arte, eneukan kanpo kokapen horren pertzepzio argirik, eta neure kokapena esplikatzeko aurkezpen baten orientazio linguistikoaz aritu nintzen, eta aipatu nuen, eta gero definizioa usuerekin batera osatua da. Eta zesan nahi du orientazio linguistikoak? Ba, esan nahi du, hizkuntza hegemonikoetan diharduten idazleen edo sortzaileen hautuak obioak izaten diren moduan, hizkuntza ez hegemonikoetan ari garenonak ez direla hala izaten eta izaten direla behin eta berriro kuestionatuak. Eta irtetzen zarela eta behin eta berriro, eta zergatik idazten duzu euskeraz, eta zergatik idazten duzu euskeraz. Eta behin eta berriro armairutik irtetera egotea behartuta bezalakoa izaten dela. Eta bat armairutik irteten denean, bere identitatea espresatzen duen modua esageratutzat eta erradikaltzat hartzen da. Marika edo boiera izatea ok, baina hainbeste nabarmendu behar duzu. Osea, euskeraz idaztea ok, baina txika, ezin duzu denok ulertzeko moduan jardun. Eta honekin, nator azkenengo partera eta gero Inigori emango diot hitza, labur bilduz, galetu zigun, usuek galdera sortatxo bat proposatu zigun, eta galetze zigun ia euskal literaturari zer desioko genioken. Banik euskal literaturari desio dizkiot, bat, hizkuntza politikan sendoago arituko diren politikariak, hezkuntzan barne, bi, beraiek sendoago aritzeari esker idazketan malguago eta libreago aritu ahal izango diren idazleak, eta hiru, irakurleak, besterik gabe irakurleak. Bien bitartean, ni batxataren alde,
esaldiak zikintzearen alde eta hitzak gordinik ateratzearen alde. Eta hitzak gordinik ateratzea esan dut, eta ja, epilogo moduan, eta hau borobiltzeko Oiana Aranaren poematxo bate irakurriko dizuet, hau den hau, ba, sentsazioetara ekartzen duena oso ondo. Haragia izeneko poema. Enaiz veganoa, baina erraz ohituko nintzateke. Ez dut ordea linguistikoki vegano izaten asmatuko nukenik uste. Haragitu, haragizko izan, harakin, beste denarekin ohituko nintzateke. Baina ez dakit barazkitu, barazkizko izan, barazkin erabiltzeko gai izango nintzateken. Haragiari eman, haragi bizitan. Haragiak linguistikoki asetzen hau. Gainontzeko guztian moldatzen naiz barazkiekin. Eskerrik asko. Bueno, egunon, raro sentitzen ez. Madonna mikrofon honekin, hemen coachen modako zera honekin, eszenifikazio honekin, baina alegin dugu naiz idea batzuk behintzat aletzen. Sensazio daukat, Karakatera igotzen nahi naizela, eta aurretik ja handu egin du argazki politerako marka lehenengo urratsak elurretan. Gero Miren etorri da, eta ni pasau nahi zeneako, ja, ez da, argazkirik eta argazkilaririk, hau da, deno gabiltzelako nik uste dut idea antzekoen bueltan. Miren entzun da, sensazio dauka, eta hau flashback bat izango dela, hau da. Pelikulen amaira ikusi duzue, eta nik uste dut kontatuko dola, Miren heldu den, hasi den puntu horretara, nola helduaren batzuk, ez? Oso bestelakoa baita, alde batetik antzekotasuna baitugu nik uste dut, baina bestaldetik oso bestelakoa da nik uste dut genesia eta barrak, ez. Idea batzuk, bueno, orduan ni momentuetan ez da izan nahi zen, ez dakit, baina badakit kezka bat nahi zela. Kezka bat, batez ere, lenguaia literario erabili, ze hizkera erabili, baliagarria izango den hizkera bat. Nondin atorren, Mirenen kasuan ere, bueno, garbi geratu da, nireak ere uste dut asko markatu ninduen, zea bada, genesi bat daukadala, askoitia 1973, hor, azkaraten bestaldean. Elgoibarrekin, bueno, puntu batzu bai antzekoak, beste asko oso bestelakoak. Gura analfabetismo kasu nabarmena da. Analfabetismo diot, inongo zer digabe. Iaia arrokeriakin. Euskeraz hitz egiten genuen kalean, euskera lagun artean, eta horrek albidetu zuen, edozein espresio garrunean gazteleratik hartzen ditugunak, euskainol deitzen den horretara hartzen ditugunak, guk euskeratuak ditugu aspalditik. Eta alaxi erabiltzen genituen. 1001. Gero horrek hainbat arazo sortzen ditu. Komunikazio arazo sortzen ditu, baina hori gerorak utziko dugu, helduko da. Gaztelera aldiz, etzen kaleko gaztelera, bagenituen lagun estremeinoak, kastellanoak, eskolakideak, baina harremanak ez ziren, pentsatzen dut, gaur izango genituzkena, bezain sakonak, ez erabateko bi mundu, baina nahiko. Horrek esan nahi zuen, gure gaztelera, gure kultura hizkuntza gaztelera zen, eskolan dena gaztelera egiten genuen, eta literatura gaztelera irakurtzen genuen idea bat egiteko. Lehenengo pagakin da aurreztutako diruekin, orduan irakurtzen genituen liburuak, 15 urtekin, joan Donostira ez dakin nora, eta zen Kafka, Hermann Hesse, orduan Hermann Hesse denok irakurtzen genuen, ez dakit ja. Autoreo benetakoa den edo ez, hortan denok irakurtzen genuen Sidarta, Lobo Estepario eta abar, batzu ziren Sidartistak eta beste batzu Lobo Estepario tarrak ziren, Kortazar eta abar. Eta euskeraz gogoan dut nire lehenengo liburua zein izan zen, eta gurasoak zarautzen euskal jaietan, arranoa horrean, orduan Mondragones deitzen zen horren aurrean,
postutxo batean erosi zidaten Fernando Amezketarraren ibilaldiak Mujikaren edizioak. Hortuan, aldea nabarmena zen. Gure alaba, gontxe, iaia adin beretsu, oda mala urteekin, Steinbecken xaguak eta gizonak irakurtzen nahi da, alaba irakurtzen nahi da institutuan. Ide bat egiteko, abia puntua zeintzen. Hau da, hizkera oso biziba genuen, oso adiazkorra, esan indarra handikoa, baina hizkuntza kultua gaztelera genuen. Eta gure hizkuntza horretan analfabetoa ginen. Bueno, horrek gero sortzen ditu, ez, betiko anekdota, gazteleraz hitz egiten 18 urterekin ez dakinun, gazteleraz bakizu, baina halako baten batek esatzen zu, jode, hablas como en los libros, bai, garbi dago, zergatik. Baina gaur egunean esan behar da, orduan ere esan behar da, telebistaren gaztelera ereduaren beste bazela, eta beste hizkera bazela, ez gaur egongoa bezain, ez dakit nola adjetibatu. Beraz, bagenuen registro kulto bat. Euskera zer? Bueno, euskera institutora joan ginen, Azpeitiko institutora, eta, ez dakit, alako epifania bat izan genuen. Bada irakasle bat, handuk ezautu, segurasko, gero Zarautza joan zen bizitzera, Iñaki Azkuna, ez Azkuna zera, Elujarrekoa, zestuarra, baizik Azpeitiko zera, institutuan uste utibilizela, Zarautzko institutuan, eta orduan euskera hasi zen optatiba moduan, aukerako moduan hasi zen. Astean uste dut ordu bete zela edo bi ez dakit. Eta, bueno, guretzat analfabetuentzat ze sistema asmatu zuen, eta akordatu nahi zeakin. Orduan ez genuen tertulia dialogikorik egiten, baina Iñaki Azkuna honek egiten zuena zen etxean zeukzkan liburu guztiak zako handi baten sartu, Olentzero monoa hartu bizkarrean, eta gelara etortzen zen. Liburuak zabaltzen zituen, maiganean, eta hartu nahi duzuena. Eta pasatzen genuen ordu bete, Iñakik ekarritago liburu horiekin. Liburu eta aldizkari literarioak. Horrek gugan sortu zuena, bueno, zeuk erabakiko duzue. Gela hortatik atea dira, Paco Aristi, gela hortatik atea da Juan Luis Zabala. Zera, gramatika zero. Aditzak, zenitza izkibuk eten, bueno, idearik ere zertzen. Baina, adibidez, Poit Tropikala irakurtzen genuen, Ustela Zaila irakurtzen genuen, Anduren Liburak irakurtzen genuen. Claro, horrek esan nahi duguna da, nire ustez, bueno, konturatzeko zertzen egoera, eta pixkel lotzatura egiten izolakoetan. Euskara bagen igen, baina euskara ikasi inbehar izan genuen. Gaur egunetik behiratuta lehartokari bat ematen du. Baina guk ez genuen lortu esaten, guk konsegio esaten genuen, guk ez genuen bukatu esaten, guk akau esaten genuen, guk ez genuen horri esaten, hoja esaten genuen, ez genuen aldizkari esaten, errebista esaten genuen, ez genuen idatzi esaten, eskribio esaten genuen, eta horrelako zerrenda luzea eta ingo nizueke. Itzoiek ezautzen genituen, bai irratiari esker eta elizari esker. Loiola irratian zuten zen etxean, eta bazen neolabiteko gipuzkera kulto bat. Baina etzen kalekoa, eta etzen etxekoa. Hori zen genuen materiala idazten azteko. Claro, handu hemen dago, eta trauma zen teorian Bonaparte mapaen arabera biok azpiuskalki berekoak izan da, hartu liburua, eta ez da, libura irakurri barri, o zabaldu beharrik eretzegoen, unik arratz artean. Ajea du urturik, enteratu arte urturik, bueno, norren. Aize eman zenean eskua. Benetan hori zen gure maila, aize ez nekien izertzen, eta nire moduan beste guztiok, ez genekien zertzen. Eta aina izaten institutoko da ginean, garai hartako institutua, ez gaur egongo institutua. Idea bat egiteko, idazten hasi nahi baldin genuen, nondik hasi behar genuen. Eta hala ere, bueno, eta hori bat, narrazioak erakusten baizuet, narrazioak, eta hori ia instituto ondoren etortzen, laro eta irukoa da, gurdun ia instituto ditapok edoen. Erakusten baldin baizuet, narrazioaken zemat hitz dituan azpimarratuak, gaur egun erabiltzen ditugunak, ia kafe hartzen ari garela, benetan flipatu egin gozen nukete. Claro, arraildu, agitz, hauen, itx, arras, so egin, haunitz, laket, goibeldu, belegi, laru, erraino, izkiriatu, iragan, karrika, karroin, zeta, diti, belaze, zela, laket. Igitu, gaur egunean batuak hartu dituen itzaira.
Eta hau zen, benetan, martetik, batematek ekarritako zera bat, iztegi bat zen. Baina, denborarekin geure egin duguna. Esan nahi dut askotan, batzutan, ez dakit geure iragana ere zote dugun trampeatzen. Iruditzen zaigu, ez dakit, gu jaio garela euskera zoragarri batekin, balio duna edo zertarako, lizar diren noranaiko euskera hori ja zehaskati datorkigula, eta bar, eta bar, eta bar. Eta batez ere, gure arnazgune itogarri hauetan, ez da? Bai, ze uste dut, gau, bakoitza nola hartzen duen leksikori geho literaturako erabiliko duguna, uste dut askotan aztu egiten zegura, ze bide egin dugut denok. Bueno, Koldo Izegirreren Euskadi merezi zuten, bakizu nola azten den. Errolia bazterretik joango ziren maizenik, larruzko poltza bizkarrean, uraren azal apartsuan, zintzilikatutako berroei harrika, Santanderinoak biltzen zuen aseri bustana zanpatuz, txipituak sagazti biluziaren erditik, irristatuz belarrezean, isilak, isilak, galegoaren gorriak bezala aldapagora, bidezidoraren bihurgunean alto eginik, o eginak, topatzen zituztenean. Hau literatura da, ez da bakarrik hitzak beste zerbait ere badago. Bueno, orduan, alde batetik, nik uste ondorio moduan, ba, bueno, sorte handiko izan ginela, pentsatzen dut, ala ere, sorte handi izan genuen. Arkaitzea aipatu duen zera hori, eskola hori guk izan genuen, irakasle bat izan genuen, tertuliera ikitzeko, baino zakua zoragarria zen, etxean liburutegia zuen, gelara ekartzen zuena. Hori gaur egunean, ez dakit, ba, Jaurlaritzak sinarazi beharko zion, ez dakit ze papel, ez dakit. Hau da, eta badakit, ezin dela jendearen borondatean bakarrik utzi hori, baina oso importantea, guk irakasle hori, pelikuletako irakasle hori guk euki genuen. Eta zorte izan genuen, da nik uste dut Iñaki Azkuna gehiago ere izan diela urrutira joan gabe. Orduan, zergatik hasi orduan idazten? Ba, guk ikuste genuelako, irakurtzen genuen hori, maila batean, bazela guk egiteko moduko zerbait. Ez Koldo Izegirre bat, ez Andu bat, baina adiez Mikel Arregiren poemak irakurtzen baduzu oraindik ere Hegoaizearen konpasean, Kriseilu bateatakoa, liburu zoragarria, esate duzu, jode, Nikolao Maitasun poemak idatzi goren juzke. Pedanterian eroi gabe, orduan beste abantaila bat zegoen, eta da, letra horietako asko gero kantu izate ziren. Eta Imanole kantatzen zituen, eta orduan imaginarioa buruan txertatzen joan zen. Literaturak ematen zigun bidea kontatu nahi genuen hori kontatzeko, ez dakit, Amaia Lasa irakurtzea, Amaia Lasa irakurtzea, sorpresa handiak izatzen, izatea, jode. Aresti izate oso, jode, justizia egia gaztetan daukasun, justizia goze horrekin izate oso, jode, Nikolakoak imitazio sor ditzaketan, zego testuak. Eta guk hizkuntza bagenuen, gutxi asko ikasia genuelako ahozko ura paperera ekartzen, eta horre uste dut titularra dela, literaturaen bidez alfabetatu ginen. Eta bidea hor zegoen, hasteko behintzat. Karo, hasi bai, baina nola? Eredui gabe. Eredu batzu bai, baina bosteun hitzeko ereduekin? Ba bai, ala hasi ginen. Inoiz kontuatu zarete, asko jar batek batua nola egiten duen? Hasi prosodiatik, doinuatik, zera hasten da ETB-ko kazetariak imitatzen. Eta galtzen du daukan guztia. Ez da egit batuan zer egiten du, zera esaten du, egin dezaket batua da, baina ez duzu batuan egin, egiten duena batuan imitazio bat egitura okerrakin. Ba, gueren ikuste dut antzeko antzera hasi ginela, nahi genuen txukun idatzi, ikusten genuen horren antzeko zerbait, baina ez ginen kontziente zema genekien. Baina hondik uste hori urteetako prozesua dela. Garai hartan adjetibazio asko erabiltzen zen. Arrabiten melodia mugagabea, eta holako gauzak idazten ziren. Baina denak, mugagabea zaten azan mugagabea. Esaldi pobre asko imitazio sortuak, norbere arnazeti baino imitazio sortuak, eta nik behintzen denbora desente behar izan dut honetaz jabetzeko. Beste gauza bat, dena egiteko zegoen mundu horretan,
gazteleraz bagenekin zei idazten zen, frantsesez irakurtzen zutenek, inglesez bagenekin zei zen, eta ikusi zenuen, ikusten genuen, hogei garren mendean, laroi urte, vanguardia atzeti, realismoa, pipa, baino gauza zedula, euskeraz, libre zen, zegoen, kresala irakurtzen ematen zituzten, kresala irakurtzeko, kresala, eta gero ja, Koldo Izagirre zenuen, abaniko hortan, utxik nahi duzuna egiteko. Eta bueno, dana daukasunean libre, ez daukasunean aurrekoak hau egin du, nik hau egingo dut, ba bueno, benetako astakeriak egiten genituen. Garai hartan, gogoratu behar da, asko saltzea, liburu bat asko saltzea, gaizki ikusia zegoela. Hori ere gogorazi behar da. Komerziala izatea zen, literaturari egin zekiokien, irainik ondiena. Komerziala ziren, eta barkatu, Gotzon Garate saltzen zuen, bueno, dena ulertzen zelako, eta Gotzon Garate bere ezaututa, bere ikasle izan nintzen, ze bihotzoreko persona zan. Garo, bera nahi zuen, euskera ere, jendeak irakurtzea, eta Gotzon Garate gereino ziren, benetan, guretzat anatema ziren. Eta hori ala da, garai hartan ala zan, eta guk egin behar genuen, nahi genuna, esan nahi zuen, berdin zait ez pausu ulertzen, baina nik egin godot hori. Bagenuen abantaia txiki bat, eta atxagazi joan aurretik. Etiopia idatzita gero, eta ziutateaz idatzita gero, egin zenezaken nahi duzun poemaik surrealistena. Zer atxagak egiten dut, ani zergatik ez. Eta gaina berdin zait komerziala izatea, hobe. Hori zen, surrealista frantzesa zeuden, bakoitzak geure erara interpretatzen genituen, da azten genen zera, hau da, lotura, irakurleakiko lotura hori askoz ere ahula dagoa zen gaur egunean dagoena baino. Horrek dakarren guztiakin sormenean. Bueno, Gotzon Giza, ulertuko zuen, eh? Baina, bueno, irakurri ziutateaz gaur egunean, edo irakurri Patriren sekuloren sekulotan. Dana bat, pra, dana bat, irakurri. Irakurri Koldo Izagirren zergatik bai. Ze esperimentazio dagoen, jolaz, ze, baina beti dago, gehienetan dago askotan ahozkoaren zera, ez da, atzean. Irakurleari kriston lanak eskatzen zizion horrek. Baina, askatasuna zen, idazlearen da irakurlearen arteko ituna. Zu libra zera interpretatzeko, ni libra naiz horrela idazteko. Eta pentsatze genuen, irakurleari ezin zaiola eman dena eginda, dena mamurtuta. Eta nik uste dago konzeptu importantea dela. Zestakit hau esotegaren ari galtzen pixkat. Utzi irakurleari testuan dauden utxunea betetzen. Ari gara, belarriaz ari gara, arnazgunetako idazleen abantailez, bat elipsiarena da. Zenbat, zuen etxeetan, zenbat batez ere gizonezko dago esaldirik bukatzen ez duena. Eta batez ere gizonezko da diot. Uste dut emakumeek hobeto lotzen dutela normalean aria eta hobeto heltzen diela helmugara. Zenbat gizonezko dago, gizonezko arteko elkarrizketak herri honetan, ba gizonolakoa dien. Hau da, utxuneak denboraz neurtu ezkeo, utxuneak askoz handiago dira esaten dena baino. Hasi esaldi bat, behiratu ezkeo gramatikaltasun aldetik, inokez luke aterako be bat ere ez askok. Ez du esaldia bukatu. Dana da, baina ulertzen dugu, komunikazioa badago. Bueno, eta hori badaukagu. Eta hori nik uste dut geurekin honi behintzat barruan daramadan zerbait dela. Hori estilistiko gira asmatu behar da pixkat egiten, zer bestela. Baina, beste muturan bestea dago. Egunon, bai, baita zeuri ere, novela batean, bai, zeaterako izut, zea bat, ebaki bat, bai, ez ne beroarekin, eta bai mesedez. Sei lerro horretan gaztatzea gaino, nina jagut besoa moztea, ontsi bertan. Hau da, alde batetik daukagu elipsia, eta bestaldetik daukagu dena esan beharra. Jausek, ez, espektatiben zera, hortzomugaren zera, teorikoak, zaten du, irakurleak eta idazleak badago, badaude elementu batzuk konpartitzen ditugunak, eta badaude elementu batzuk bestea jakin beharrekoak. Nik uste negoziazio horretan dagoela guztia. Eta elipsiak guri asko lagundu izan zigun, nik uste. Garo, arriskuak ere ondia dira, eh? Arriskuak ere ondia dira. Testuak kompakto izan behar du,
Eta Mirenek aipatu du hori, ez? Zera kentzearena, sobrako guztiak kentzean eta bakarrik beharrezkoak diren hitzak erabiltzea. Ekonomia, hau da, esaldiak, eta ni bintzat alegintzen ez beti hori egiten, esaldia bat abestean atzetik torlojoa egin lotuta, hau da, betegarri gutxi. Eta tartean utxune narratiboak, utxuneak ere torlojo egin lotuta. Bueno, euskalkiena, gau, prozesu horretan, geho gertatu da, jabetze horretan, Mirenek esaten duenekin, bueno, ez du errepikatuko berrio ere, zentroena eta periferiena, eta abar, eta abar. Gero badago zehaztasunarena, ez da? Eta zehaztasunarena da, ni banuen Bilbo nion itzenean, Bilboko lagun handi bat, gaur egun unibertsitateko irakaslea da, eta esatezia, inigo, nerekin alferrik adizara, niretzat bi arbola mota daude, pinuak eta arbolak. Eta alazen, pinuak eta arbolak. Txiste moduan esatu dut, baina neurri batean diguztu hori gurean ere heldu dela. Ez arbolakin bakarrik eta. Eta hor badago, kontziente bazara, bateko eta beste euskaldunekin ibili ezkero, bizi ezkero, irakurri ezkero, adibidez, ardezagun, ni orain, Lekeition bizi naiz. Arrainen mundua. Leketiarra iparra egiten dugu, ze lauankakoa, txakurra edo zera espada, txerria, ganaua da dana. Edo behian, osea baldin bada, zuria baldin bada, bekerekea. Bekerekea izaleike, hauntza antxumea, arkumea, aria, dana iz, ardia, dana dira bekerekeak. Behi egiten duten guztiak. Karo, kontrakoare erreza duka. Zer janduzu gaur, arraina? Jode, earki. Zer arrain. Arraina egunero ikusten duenak. Arrainen mundua, adibidez, adiketa bakarrik egin da. Arrainen mundua. Eta honek, hau nola aprobetsatu ezakegu literaturan. Adibidez, kardaia. Kardaia da, kardaia do garda, marrazo bada. Kardaia erabiltzen da, persona batekin erabiltzen denean, kardaia da gafea, sorte txarra ekartzen duena. Zergatik, arrantzale kardaia harrapatzen dutenean, beste arrainik ez dutelako harrapatuko egun hortan, horren inguruan. Eta horrean, persona batik gafe esan ordez, aukera da kardaia daitzea. Karo, honek ze arazo sortzen digu. Nik kardaia irazten baldin badut eta kontestuan ez badut ondo zera egiten, ondo jartzen, esango dut, hau zerta zaida. Zergatik ditzen dio tiburon, bo, tiburon, pintareja edo, ez da ginola ditzen den gazteleraz. Taro, hor dago arazoa, gafe jarri ezkio ez dago inigo arazorik. Tramana, bueno, tramana da perraia, tramaia ere bai, Bermeo aldean, eta adibidez, Ortuzarrek, erraguzten Ortuzaren iztegian agertzen da persona odolosea, soraioa, indolente hau da. Gauza bera, mielga, mielga da beste arrain ezea, balio gutxikoa, eta hartadin da horrein dilengoan adineko andrabati entzunea, mielga balio ez duena zea bada, balio ez duena, Txomina Agirrek kresalan ere alaxi dakar. Olarrua, Damaso Intzak Azpeitia inguruan jaso zuen, olarrua zera, tipo edo persona, trasto bat, aparejua, bitxoa, arraina, birigarroa, espabilau bat. Zarboa, Gotzongaratek eta Kandio Izagirrek, gauza bera, persona espabilatua. Durdua, olago mutura dituna, espainirtena, izan lehike irainetarako eta zo egokia. Jartzen bauzu, durdu hori, zerta zaida. Ez daki unean durdua zer dan. Lantzoia, ergela, handu hemen dago, eta handu ere ez aspaldi irakurri nion, atunburua, ez? Itzuli barrik ez dago. Azkoetian gaitzi zena, ez izena ere bada, persona batena, atunburua. Zein da horren zera, atunburua. Eta eskailua, ganoragakoa. Eta orain, klaro, hau ez zer dira, euskalki dira, sukalki dira, batua dira, nik uste dut hemen zera bat, butade moduan hartu mesedez, nik uste dut hasi behar dugula esaten euskalkirik ez dagoela. Euskalkirik ez diela existitzen, uste dut hasi behar dugula esaten. Dena ira batua, eta dena ira euskera, eta dena ira erabilgarri. Zagero txistea betikoa ira, ez da? Gura, ez hori bizkaira da. Bai, eta hori esaten dizu, txixagura esaten du persona batek. Jode, ez da, idaze logika. Provinzialismoa sartu zaioa inbeste, nik uste dut
bueno, gainditzen dula edo zein diskusio filologiko. Ni guztu, orduan, ni guztu hasi hor dugula esaten euskalkirik ez dagoela, eta horrekin aurrera. Karo, oin jodezan atzera, narrazioetatik ateatako itzoietatik batua da, gaur egun, ez da dudarik ere, zuk idazten badin baduzue, arras, zera, badakigu batua dela. Eta idazten duzut, ez da arazoik. Oin dela, hogeita hamar urte, berroi urte etzan horrela. Etzen batua. Zan, idazle ero baten astakeria. Ez da egin nondik ateatako hitzegin, geho badakigu nondik ateatu nitzoiek. Baina hortako ibilin behar da, eta belarriak garbi euki behar dira, eta humildade pixkat euki behar da. Eta nik uste dut askotan, eta zentralidaz hitz egin dugunean da, hori falta zaigula. Ez? Karo, eta hantxe ja bukatu ingoet, honek arazo bat sortu digu, nire belaunaldikoei. Eta nik uste dut, nahi dugu, hau denbora, nire denbora behar izan dut, nik ere neure arnaza topatzeko. Nik uste dut oso baldarri bilin nintzela hasieran, eta azken urte hauetan, baina ja, hiruroi urtetan sartu nahi, ja, hontxe hainez pixkat neure arnaza hobeto sentitzen, testuetan. Prozesu oso luzea izan da, baina nik uste dut ala ere badu dala, eta ez, igual ni bakarrik. Bon, ni bintzat badut, hemen aitortu barreko akatz nabarmen bat, kontraesan ageriko bat. Baldin manabil, herri-zerri, ez dakinun, liburuz-liburu, jasotzen, gero praktikan beharrezkoak izango ditudan itzoiek, nun nabil, zer kontatu nahi dut? Ez alde batetik ze arrisko hartzen duan, nik uste dut idazlea beti hartzen ditula arriskoak, egiten duna, egiten dula. Hortan, preste hon behar du esateko, ez zaizu ezer ulertzen, da aurrengoan, bale, oso ondo. Ez hori bakarrik. Uste dut, nola baiteko, ez da hititza dan, purismo moduko batean erortzen garela. Hala, ez dut gafe erabiliko, baina ni nola bakidan, legeio garrantzaleek, arraino hori erabiltzen dutela personatean, da kalean, zo, isildo, karlai hori. Kolokialen erabiltzen da, zergatik ez naiz aleginduko kolokial hori batura pasatzen eta denontzat izaten. Baina, ez naiz egin nolabiteko gafe, ekiten badut gafeen erabilera, ez naiz egin nolabiteko purismo baten eroitzen denbora guztian. Hau da, ez naiz egin beste izkera, ez dakit, ez dut esango artifiziala, ze herrikoa da. Baina ez naiz egin alako kompartimento estanku batean irakurren handiko oso urruti dagoen autu bat egiten, Orduan, susmoa dut, ahozkoa zer den eta idatzia beharrezkoa sentitzen dugula bere iztea. Gure belaunaldian ikuste dut oso garbi dugula, o garbi euki dugula, zer den ahozkoa eta zer den idatzia. Gero batzuk alegindu gara, ahozko erritmo hori idatzira ekartzen. Baliagarria delakoan, eta horrek ematen diolako justu bizitasuna erabili nahi dugun lenguaia horri. Baina lexikoan purista baldin bagara, eta purista esatik zuet, ez aranaren zentzuan, baizik, ez, gaztelerazko hau baino, zer? Gaztelerazko hau baino, norberaren arnazera moldatu barreko testuak, nik ere testuak, ahoz, irakurtzen ditut. Baina igandeko artikuluak ere, publika, bialdu horretik, sortzi aldiz irakurri, pipa, hau faltada, benga, kendu, ajuste, hau kendu. Bueno, ez dira tresnaik onenak literatura moderno egiteko. Eta hoin beste galdera da, lexiko honekin, lokuzio molde hauekin, baldimagabiltza, gai gara, gai modernoi eusteko, ala beti bibar dugu memoria, garai bateko, zera joan den mundu bat, edo joaten nahi den mundu bat, eta nik uste dut hor daukagula arrisku nabarmen bat. Ez daukat garbi. Gero baina polita da. Antzeko debatea izango zen garai batean, ni pentsatzen dut horixe zaleen artean da aresti zaleen artean. Horixe zan asko zekiena, jantziena eta bar, da aresti bere zeakin, euskera zentzio motz horrekin. Garo, gu teorian aresti zaleak. Nola ez ba. Baina momentu enten ez ote gara horixeren egiten ari. Eta nik ere moderno izan nahi dut, baina uste dut askotan nire burua pixka parregarri ikusten duela eta arkeologo baten itxura guztiak hartzen dizkioten nire buruari. Hau da, reggaetoia egin nahi dut, baina Barandiaranen sotana egin nabil.
eta hau da, aitortu behar nizuen, Mirenek kontatu honoren flashbackean, ba, lehenengo parte hau zen, eta bueno, gehatu zaitezte bigarrenarekin, bezalez.